Kaixo, Alvaro. Kaixo, Aitor, zelan. Ondo, zu zelan. Ondo, bai. Ondo, vamos, guazen. Lehenik eta behin, nor da Alvaro Barrios eta zergatik hautatu du Tokio? Bueno, pues creo que ya... Urte asko dara matzagu jo puntuan eta uste dut pizkanaka ezagunagoa garela. Ni ingeniari informatikoa naiz, master ugari egin ditut, enpresa ugaritan egin dut lan, baina kurrikulum profesionala zarago kudeatzeko dudan gaitasuna azpimarratu nahiko nuke, ez soilik nik baizik eta lantalde osoak. Hori da gure helburua, herri hau kudeatzeko beste modu bat aurkeztea herritar guztientzako. Zergatik leku honetan, herri honen ikonoa delako, gure herriaren bizkarrezurra, bihotza eta birika da, eta gure bizi eta kulturaren jarduera honen inguruan bultzatu eta bideratu behar dugu. Cultural y de vida respecto a él. Omniaren programaren barruan zeintzuk dira lan ildo nagusiak? Bueno, para Omnia siempre ha sido lo mismo. Omniarentzat beti izan dira berdinak gure programa, gure herria da. Gertuko politikak, panfleto informatibo handietan inoiz kontuan hartzen ez diren elementuak. Azpiegiturak eta bestelakoak ere hartu ditugu kontuan. Baina herritarrak jarri nahi ditugu erdigunean. Euren kezka txikiak, detaileak. Askotan aurpegi ona jarrita edo esaldi xume batekin horietako arazo asko konpon daitezke eta gaur egun ez da egiten. Apo berri bati ekitea, 1985 urtetik dago mai gainean. Aukerak murrizten ditu, lurzorua garestitzen du eta ondorioz eraiki litezken etxebizitzak. Gaztei alternatibak eman behar dizkiegu gure udalerrian bizi proiektua garatzeko aukerak izan dezaten. Mugikortasun eta irisgarritasun aukerak eman behar ditugu. Uste dut oso garrantzitsua dela legealdi berriaren erronka garrantzitsu gisa markatzea Apoa. Hortik abiatuko direlako azpiegitura ezagun horiek, guk ahalbidetzen baditugu alik eta garapen handien alortzeko, ala nola antzokia. Naiz eta alkateak esan antzokia realitatea dela jada, urrengo legealdian ordaindu beharko da, oraindik ez delako ordaindu. Ambulatorio hartzera behartu gaituzte eta horrela ospitalea baliogabetu dute. Udalerri honetan osi bat beharrezkoa dugu, erreferentziazko gune sanitario gisa, eta galdu egin dugu. Orain aste hartu beharko dugu eta ardura hartu beharko gara antzokiko eskaintza kulturala egokiena izan dadin eta ambulategian espezialitateak egon daitezen. Ez datin soilik izan oso ondo eraikitako eraikin bat, baina osasun mailan lehen genuena edo gutxiagorekin geratzea. Hiltegi berriaren eraikuntzaren aldeko apustua egiten dugu, argi eta garbi esaten dugu. Laudio erreferentea izan behar da elikadura burujabetzan eta lehen sektorari benetako alternatiba bat eskaintzen. Historikoki izan den bezain garrantzitsua eta erreferentea izan behar da. Eta zergatik ez, Laudiorako eta Aiaraldearako marka eta etiketa bat sortzeko aukera. Kiroldegi berri baten sakontzea edo egungo aurkotzea eta hobetzea. Zaharkituta geratu baita herriko behar izanei dagokionez. Eta batez ere uste dugu beharrezkoa dela pilotaleku multiekintza azpiegitura bat erdigunean, kontzertuak, feriak eta antzekoak egiteko, herri honetan askotan egiten duelako euria. Euskarari dagokionez, zeintzuk dira Omniak proposatzen dituen konpromisoak edo politikak? Bueno, no somos nuevos. Ez gara berriak, eta gure ibilbidean ikus daiteke euskararekiko dugun konpromisoa, eta euskararen aldeko politika guztiak babesten jarraitzen dugu. Ez soilik administrazio publikoaren ikuspuntutik, baita kalean ere. Uste dut garrantzitsua dela egunerokoan garatzeko aukerak izatea, eta kalean euskarazko gero eta ekimen eta elkarrizketa gehiago izatea. Noski kontuan izan behar da egungo egoera. Ni elkarrizketa hau gaztelaniaz egiten ari naiz, belarri presta naiz, euskara ulertzen dut, itzulpen tresnak erabiltzen ditut, baina ez nuen euskara ikasteko aukerarik izan. Bere garaian euskaraz ikasi ezin izan zuen azken belaunaldikoa naiz, eta hobeto moldatzen naiz gaztelaniaz. Horregatik nire adierazpenak gaztelaniaz dira. Horrek ez du ukatzen, gure hizkuntza zabaltzen lan handia egin behar dugula. Euskara nahi dugu oinarri kultural gisa, herritarrak elkartzeko eta Laudio batzeko. Eta azkenik, zergatik eman behar dio Laudioko herriak konfiantza Omniari? Lehenik eta behin, dagoeneko pilatu dugun konfiantza dela eta. Berriak garela ematen du, baina 12 urteko esperientzia dugu. Hiru legealdi. Egungo zinegotzien artean esperientzia handiena duguna gara. Baita udalaren memorio historikoa ere, eta badakigu zer den beharrezkoa herri honek etorkizunerako dituen errealitate eta erronka berriei aurre egiteko. Eta ez horregatik bakarrik, baizik eta taldeak dituen gaitasunengatik, pertsona bakoitzak dituen ardurak betetzeko. Uste dut garrantzitsua dela ardura eta esperientzia ez mugatzea esparru politiko bakar batera edo karrera politiko batera, baizik eta kudeatuko dituzten elementu horietan ere.
Guk uste dugu jardunbide hori garrantzitsua dela eta horrela aukeratu dugu taldea eta ardura horiek arditzaketen pertsonak antolatuko ditugu. Guretzako kargu eta ardura bat izatea ez da hauteskundeen emaitzaren arrakastaren erakusgarri. Ardura bat da, konpromisoa eta kudeaketarako aukera bat. Ez dugu botoaren truke emandako opari bat bezala ikusten, baizik eta herri honen alde zerbait emateko aukera bezala. Eta gero, beste gauza garrantzitsu bat. Omnian, loturetaktik aske egoteko dugun aukera da. Ez diogu Gasteizko inori ore egin behar. Ez dago zer egin behar dugun esango digunik. Gure herriarentzako gaude eta uste dut badela garaia laudioko jendea laudioren zatitz egiten hasteko. Para laudio.